Bai, pertsona autonomoak, bai, enpresa txikiak eta artainak, zaindu behar dugu sale, zeu, gure aberastasuna batez behortik sortzen da. Eta oso gutxitan hitz egiten dala hoietaz. Hoie direlako herria egiten dutenak egunero, eta gure programan agertzen dira hainbat neurri. Eta nik uste dut, eurei babesa eman behar jakiela. Eta babesa motia da, batetik kontutan hartzia. Bestetik, dauzkagun hainbat tresna, euren zerbitzura jartzia. Eta gero laguntzea, esate baterako, desburokratizino lanegaz.